Gaur begiak mapetan jarriko ditugu. Bai, mapetan. Baina ez turismo gidetan edo GPS-ean, baizik eta gure osasunaren kartografian. Non gertatzen dira gaixotasunak? Eta nola aldatzen da hori denboraren poderioz? Estatistika espazialaz ari gara. Estatistika espazialaz hitz egingo dugu gaur, zer den, zertarako balio duen eta nola laguntzen digun, adibidez, gaixotasunak non gertatzen diren hobeki ulertzen edo etorkizuneko populazioa aurreikusten. Prest? Matematikaren eta mapen arteko elkarrizketan jaioa da Jaione Etxeberria. Bere ikerketa taldeak ekarpen aitzindariak egin ditu, besteak beste, gaixotasunen irudikapen kartografikoan. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Egunon Jaione, ongi etorri. Kaixo, egunon izaskun. Zuek galdetzen diozue zuen buruari. Non gertatzen ari da hau? Eta zergatik gertatzen da hori hemen? Ez? Estadistika tradizionalak patroiak, erlazioak eta bataz bestekoak bilatzen dituen bitartean, zuek berriz non hori bilatzen duzue? Estatistika espazialak baditu arlo desberdinak, orduan batzuetan galdera da non gertatuko den etorkizunean, eta bestetan da, non gertatu den jakinda nola bilakatuko den etorkizunean, ezta? Gure ikerketa lerroa, gehiago relazionatuta dago, nik ja datua area desberdinetan banatuta daukat. Suposatu Nafarroa, herri desberdinetan banatuta dagola, eta nik informazio hori herrietan jasotzen dut. Orain jakin nahi dudana da, herri hori beste batekin konparatuta desberdina den. Hau da, gaixotasunari begiratzen badiogu, beste herrik baino gaixo gehiago dituzten, edo ekonomiari begiratuta aberatsagoak diren, edo pobreagoak diren. Ze konparatu daiteke? Izan daiteke indikadore desberdinak sortu daitezke, agian pobrezia maila edo neurtzeko, ezta? Auzo batzuk besteak baino aberatsagoak diren, edo gaixotasun gehiago daukadan zonalde batean beste batekin konparatuta baino, eta pixkat ikustea ea arrisku faktoreak ote dauden. Hau da, nik jabein datua area batzuetan neurtu dudanean, hor bi gauza egin ditzakegu. Besterik gabe deskribatu zer gertatzen den, estatistikako oinarrizko neurriekin. Adibidez, nik gaixotasun bat oso ugaria baldin bada, kalkulatu ezaket zenbat kasua ditudan, zati zenbat pertsona bizi diren, eta hor sartuko genuke tasa deitzen dena. Orduan, tasa konparagarriak dira, beti ere gaixotasun hori ugaria bada. Hortxe dago gakoa. Hortxe zailtasuna eta aurrerapena. Zer gertatzen da aztertzen duzuen gaixotasuna ez bada inoikoa? Herri bat baldin baduta adibidez, nik ez ditut espero jende asko egongo direnik urtero gaixotasun arraro batekin. Agian urteren batean agertuko da baten bat, gero ez dute izango, beste urrengurtean ere, urrengurtean agian beste bat agertuko da. Orduan zer gertatzen da, nik estatistika deskribatzaileak ematen dizkian neurriak edo tasa horiek kalkulatzen ditu denean, tasa horiek oso aldakorrak dira. Batzutan oso altuak eta beste batzutan oso baxuak. Horrek ez du esan nahi, batean gaixotasuna disparatu denik, baizik eta neurria bera ez da oso egonkorra. Eta hor da, eredu estatistiko konplexuagoak sartzen diren momentua. Klaro, gaixotasun arraroak ditugunean, benetako bilakaera zein den izan den jakiteko, estatistika klasiko edo oinarrizkoak ez digute balio, hor ereduak sartu behar ditut. Eta hori da pixka bat gure disiplina, ezta? Gaixotasun arraroak ditugunean, eredu estatistiko konplexuagoak sortu behar dira, benetan mapa horretan gaixotasun horren patroia zein den jakiteko. Baina eredu estatistiko horiek datuekin elikatzen dira. Eta datu fidagarriak bilatzea ez da inerreza. Zaila askotan. Horregatik beharrezkoa da eredu estatistiko berriak garatzea. Minbizia bat aztertu ezaket, intzidentziari begira dela zenbat kasu berri ditudan urtero, edo hilkortasunari begira, zenbat pertsona hiltzen zaizkidan. Orduan, hilkortasuna da estatu mailan ofizialki jasotzen den datu bat eta oso eguneratu egoten dena. Baina adibidez intzidentzia kasuak ez dira estatu mailan probintzia guztietan jasotzen. Bakarrik osasun registro bat edo kanzer registro bat dauden zonaldetan. Nafarroan adibidez badugu bai, Kataluniako probintzietan ere badute, EAN ere badute, baina badaude beste probintzia batzuk informazio hori ez dutena jasotzen. Orduan, nik kanzer registrorik ez daukaten
provintzia horietan jakin nahi badut zein den intzidentzia, pues horrelako ereduak behar ditut, pixka bat estrapolatu dezaten, zer ari den gertatzen informazio hori jaso ez dudan lekuetan, ezta? Horrek denak kasuak non dauden aztertzea eta intzidentzia zenbatekoa den jakitea, laguntzen du gero edapen bideak ulertzen eta baliabideak non bideratu erabakitzen ere, ezta? Hori da, azkenean guk osasun publikoko agintariei edo ikertzaileei, baliabide bat gehiago ematen diegu erabakiak hartzeko. Orain gu ja ezkara epidemiologoak orain ez dakit nola baliabatu behar di, baina gutxienez bai herramienta bat ematen diegula, ezta? Zuk gaixotasun bat mapa batean adierazten duzunean, hor herrialde bakoitza konparatu daiteke gainontzekoekin eta ikusi, gainontzeko gaixotasun gutxiago daukagu, zergatik da, prebentzio neurri hobeak hartu ditugulako, edo besterik gabe arrisku faktoretan zerbait gehiago egin dugulako aldez aurretik, edo besterik gabe, erregistroak edo hobetu egiten ditugulako, ezta? Orduan osasun publikoko ikertzaileentzat erraminta baliagarria da hau. Estatistika espazialaren bidez, zuek adibidez egin duzuena da minbiziaren intzidentzia aztertu, ez? Bai. Nafarroan eta estatuan. Hori da, intzidentzia desberdinak aztertu ditugu, ginen adibidez mama kantzerraren inguruan, pixka bat Espainian mailan nola banatzen zen ikusi, adintaldeka eta ikusi nahi zuten hilkortasuna, eta hilkortasunaren mapa adintaldearen arabera desberdina ote zen. Orduan beraiek ikusi nahi zuten, adibidez, 45 eta 50 urte bitartean, edo 45-65 jo dezagun, 75-80-80tik aurrera mapa berdinak sortzen ziren. Eta adibidez, garbi ikusten zen, Nafarroan, izan zela pixkat, bular minbizian aurkako programa jarri zuen lehenbiziko ura, nola hilkortasuna asko zeren lehenago, jeisten hasi zen gainontzeko probintziak baino ez. Beraz, horrek esan nahi du gauzak ongi egin direla. Horrek badauka bere eragina. Badauka eragin bat, ikusten da 10 urteko epe batean, hilkortasuna jaitsi egiten dela. Orduan, horretarako hori ikusteko balio du adibidez. Claro, herramienta hauek daukaten abantaila edo gehigarria da, batzuetan individuoaren ezaugarriak ez direla nahikoak jakiteko gaixotasun baten bilakara zen izan den batzutan, areari edo zonaldeari dagozkion mota hortako prebentzio programak badutela eragina baita ere, ez? Ordan da gehigarri bat bezala izango litzateke. Ugariak ez diren minbiziak aztertzeko zailtasun gehiago daude orokorrean. Ikerketa bakanak egin dira orain arte. Eredu konplexuak behar omen dira eta egiaztatu eredu horiek ongi funtzionatzen dutela. Zuen azkeniko ikerketa lanean pankrea minbizia eta leuzemia aztertu duzue gizonezkoen artean Britainia Handian. Hori errealitatean izan zen eredu berriek nola probatzen duten ikusteko, eta kasu horretan minbizia horiek daukaten berezitasuna da ez direla oso kantzer ugariak. Ez da, orduan, hor behar dituzu metodologia berriak sortu, hain ugariak ez diren minbizioiek eta orain arte aztertu ez direnak aztertzeko, ez? Orduan pixka bat izan zen entxegu teoriko bat, bagian gero onutza ekarri nahi baditugu, metodologia garatua egon dadin. Eta honek albidetzen diguna da, bagian baldin baditugu kantzer bat ugariagoa dena eta beste bat ez hainbeste, baino elkarren artean arrisku faktore amankomunak badituzte adibidez, tabako kontsumoarekin erlazionatuta badaude, biak, baina biak batera aztertuta, badirudi biak aztertzeko eta bien patroiak ateratzeko balio dutela, ezta? Zenbat lagun hilko dira minbiziaren ondorioz 5 urtean Nafarroan? Ze minbizia izanen da hilgarriena? Galdera hoiei erantzuteko gai zarete? Adibidez, intzidentzia edo mortalitatea aztertu nahi badugu, datu hori publikoki eskuragarri izate bitarte horrek lan asko dauka. Hori publiko egin arte badauka 2 edo 3 urteko atzerapen bat, ez? Adibidez, 2025an gaude, jo dezagun 2023ko datuak argitaratuko litzatekela. Claro, 2 urte hauetan zer gertatu den eta hemen etorkizun motzean zer gertatuko den ere jakitea batzutan interesgarria da. Orduan, eredu hauek pixkat balio dutena baita ere da, 2023ko datuak baldin baditugu aurrikusten pixkat 4-5 urtetara zer gertatuko den, ezta? Egin dugu bai. Eta 10 urtetako epean? 10 urtetako epean gu ez gara usartzen. Ez gara usartzen aurrikuspen hain luzeak egitea, ze edozein gauza egon daiteke, pixkat bilaka hori aldatzen duena, ez? Begiak zabalduko, zientzia hurbilduko eta adituak ekarriko dizkizugu. Zientzia.an, zuri gustatzen zaizun moduan.
Beste aplikazio garrantzitsu bat biztanleriaren proiekzioa da. Hau da, etorkizunean eskualde batean zenbat persona biziko diren aurreratzea, eta zehazki ze adin tartekoak eta non biziko diren. Nafarroan, adibidez, 2040an zer nolako populazioa izanen dugun aurrikusi duzue. Hori nastakek egiten du defektuz, ez hori da, duten lanen kargu bat, 5 urtetik behin edo, 2 urtetik behin edo egin beharrekoa, ez da. Beraiek erabiltzen duten metodologia, deitzen da komponenten edo osagaien metodologia, ez? Eta ulertzea nahiko erraza da, ze bihar izango dugun populazioa da gaur daukaguna, kenduta aurten hilko direnak, gehituta aurten jaioko direnak, eta joan eta etorri direnak migrazioa, ez? Gu saiatzen ari garena da, ea, beraiek erabili duten metodologiari pixkatxo bat berritu daitekeen edo findu daitekeen azkeneko urtetan garatu denarekin, ez? Bai lortu duguna egitea da, jaiotzak pixkat hobeto aurreikustea. Jaiotzak aurreikusteko hori zuzenean erlazionatuta dago fekunditatearekin. Ezta? Fekunditatea aurrak izango dituzten emakumeak zenbat izango diren eta zein adin taldetan izango diren. Eta hor bai aurreikusi duguna da, etorkizunean amatasuna nolabait ere bai atzeratuko dela. Zeroina urte batzuk atzera, amatasun pikoa edo puntu gorena, 30 urteen bueltan dago eta hori urteen poderioz atzeratu eginda, ez? Amatasuna garbi ikusten da gero eta beranduagoa dela, eta horrela aurre ikusten da baita ere etorkizunean. Hilkortasunarekin baita ere, jendeak gero eta beranduago hiltzen da, bizi txaropena asko hazi da azkeneko urteetan, eta horrek egiten du hilkortasuna ere aldatzea, eta gero kontrolatu ezin duguna, zutela migrazioa, ez da? Adibidez, Ukraineko gerrarekin jende asko etorri da, eta hori ezin duzu aurreikusi 3 urte atzera, ez da? Badirela hor fenomeno batzuk, munduan nola dijoan arabera, migrazioan eragina dutenak. Eta zer erakusten du egin duzuen ikerketak? Zer nolako Nafarroa izango dugu? Azitzen dijoala, eta Nafarroa gu berez hartzen goaz, gero eta populazio zarragoa da. Gero eta zarragoa, gero eta etorkin gehiago, eta gero eta jende gehiago bakarrik bizi dena, ez? Bai, hori jaguk ezin dugu aurre ikusi, baino bai hori badirudi, ez da? Gauza da, kanpotik datorren jendeak ikusiko dugu nola aldatzen duen pixka bat gure ekosistema, ez da? Egia da, askok, kulturalki baita ere gure ohiturak hartzen dituztela, baino beste batzuk ez. Adibidez, kanpotik datorren jendeak autoktonoak baina asko zer lehenago izaten dituzte aurrak. Eta batzutan gehiago baita ere, ez? Orduan ez dakit fenomeno horrek nola eragingo duen, ez da? Etorkizunean. Hori kontutan hartzen duzu estadistika bat egiterakoan? Kontutan hartu baino ikusten da, zegia da desberdintzen direla, amatasun garaian dauden emakumeak, eta nondik datozen, ez? Bertakoak diren edo kanpotik datozenak diren, eta garbi ikusten da perfil desberdina dagoela. Zeitu behar duzu proiektzio horietan edo? Bai, orain bigarren lanaren fasea izango litzateke, pixka bat populazio proiektzioiek estratu konkretutara eramatea zehazki, eskolarizatuta dauden aurretan, ez da? Hau da, ikusi pixka bat, eskolarizatuta dauden aurroiek, zenbat izango diren, ez Nafarroan globalki, baizik eta Nafarroko zorna desberdinetan. Eskualdeka jakitea, ez? Pixka bat, hezkuntza sailak planifikatzeko, erramenta gehigarri bat izan zen. Egia da, datu espazialak denboran zehar aztertzeko gaitasunak handitu dira. Ez bakarrik non, baizik eta noiz. Bukaratu ditugun ereduak dira, deitzen ditugun eredu espazio-temporalak, eta besterik gabe, eredu espazio-temporalak esan nahi du, geografia horren bilakaera urteetan nola izango den, ikusteko ahalmena ematen digutela, etorkizunean baita ere epe motzean. Gu ez gara ausartu eso epe luzeko aurreikuspenak egit, baina bai 3-4 urteko epean, hori bai. Eta eredu horiek balio dute horretarako baita ere. 2050an nolakoek izango garen galdetzen badizut hori estadistika gaida erantzuteko? Erantzun dezake, beste gauza bada erantzuna sinesgarria den, ez? Sinesgarria den. Gero fenomenoari ere begiratu behar zaio, ze badira fenomeno batzuk pixkat estableagoak direla denboran zehar, eta beste batzuk edozein artefaktorengatik berehala aldatzen direla, eta hoiek eredutan batzutan ezin dira hor ikusi. Fenomenoaren Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.